Zer da bertzala izatea? Gau, izango izateke galdera ez, independentista izan behar da bertzala izateko? Nik uste ezetz. Euskaltzalea izan behar da bertzala izateko? Bai, bueno, bai, akaso, neure burua ere abertzaletzat jo netzakeen ez. Nik uste ez, bakoitzak berea defendatu behar dula. Nik euskal sentimendu oso sakona daukat. Baina horrek ez du suposatzen ezinbestekoa denik, urtetan zehar eta mendetan zehar, elkarrekin egon izan garen estatu hau hautsi egin behar dela. Nik uste dut, estatuak izan zaizkela bere abantaiak, bere desabantaiak, baina ulertzen dut, pena merezi duela beste eskema batekin estatu askoz ere handiago batean egotea, eta naiz eta ukatu nahi, ez da gauza berbera, norbait Madrilera baldin badoa edo eta Parisera baldin badoa Madrilkoekin daukan erlazioa edo eta aman komunezko ikuspuntu askoz ez ere haundigoa da Parisikoa. Baina beraz, abertzale eta independentista bat egitea ni horrekin inoiz ez naiz bat etorri eta horregatik defendatzen dugu hain zuzen ere federalismoa, ez? Eta seguraski gehien gustatuko litzaiguken egoera izango litzateke Europa mailan ere beste batasun mota bat egotia, beste Europa mota batean egotia eta ez bakoitza bere estatu txikiagoa, handiago batean nahi duen egiten.